Kaka, beste greba bat. Greba eskubidea. Greba eskubidea, zetako. Hori esola diguna lan egiteko eskubidea da. Horeitxe jorratu. Greba egiteko eskubidea badute, gu lan egiteko. Greba orokorra. Herri honi gutxien komeni zaiona greba orokor bat da. Gainera, greba orokorrak ez dira bat ere eraginkorrak. Iraganeko tresnak dira. Azken greben ondorioz, langabezia igo egin da. Enpresak itxi egin dira. Gizarte murrizketak handitu egin dira. Erreformaren eraginkortasun da. Erreforma eta murrizketa gehiago behar ditugu, baina nire langileak? Langileok, eskerak purua ditugu. Aidek. Baina, greba egiten badute, dirua galduko dugu.